Covidak eragin dozkun testu inguru hontan, dakitzun moduan, azkenengo astetan, positibo desente urten dira herrixian, batez be egin zan baeketaren ondorioz. Hor, indizea nahiko igo da eta egun honetan behi igoten joan da. Bizen bitartean, guk bai egin duguna da osasun adituekin jarraipena egiten gabitz, egoera zeinan jakiteko, eta zela ez, udal zerbitzuape egokitzen eta neurriak zorrozten fan gara. Gaur egungo egoeria zein ja, osasun adituek esaten dozkoen arabera, bagoiaz gutxinaka, baina bagoiaz jatorri berdina izan dagoen positibo horrein kontaktuetara be iristen. Hau da, poliki zirkulu hori izten bagoiaz. Hori dalata, guk uste du egun honek klabiak izango diala, benetan ikusteko bilakaera hori zela muten den, eta beraz, positibo barrixak azaltzen badiabe, jatorri hortakoak izan daizela. Modu hontara, lortuku egonkortasun bat eta poliki datuak hobeketan fatia. Beraz, egun honetan, jarraituko dugu eusten, gomendigua jarraiketan, eskua garbituaz, musukua uneoro erabiliaz, harreman sozialak alik eta geixen murriztuaz, aber honekin behintzat lortzen duen alik eta azkarren, nahiz eta denbora bat bihardan ikusten duen moduan egoera hobetzen. Animo beraz etxien zaudeten hoi, positibo, ingurukuei, oroa roñatia danoi, eta pazientzia pixka bat, injarra, eutzi eta, venga, animo.